Esango nuke, eskidetza alorren ja ibilbide bat bai deula, bai erkidegoan, bai Nafarroan, eta momentu baten gaude nun aurrera pausoak eman behar ditugu. Esan nahi dut, orain arte erkidego mailan bai egondia eskidetza planak, Nafarroan egonda eskolae, gradu ondoko desberdinak, formazio desberdinak egondia, elkarte eta kooperatiba desberdinak esku hartze eta proiektu piloa jarri dituen martxan. Ordu momentu honetan beste testu inguru baten gaude. Ja ibilbidea hasi deu eta aurrea pausok eman behar ditugu. Aurrea pauso horiek lotura deke baita ikaskuntza irakaskuntza prozesuekin. Hau da, ze metodologia erabiltze ditugun, nola harremantzean baita hezkuntza komunitate osuakin, hau da, testu inguru osua hartu behar deu kontutan. Hori alde batetik, gero beste alde batetik gertatzen da momentu honetan baita Estatu Espainiarretik LOMLOE legia sartu da. Eta LOMLOE legiak iteuna da eskidetza gaia zehar lerro bezala aurkezteu, hortaz horrek esan nahi duna da hezkuntza mailan behartuta gaudela eskidetza ikuspegi hori txertatzea, bai ikasgaien diseinuan, kurrikulumen, ebaluaketan, prozeduretan, guzti hontan. Eta gaina, eskidetza definitzeu ez bakarrik emakume eta gizonen arteko berdintasuna bezala, baizik eta genero, sexu, identitate, aniztasun osua daka kontuan. Orduan, momentu hontan, LOMLOek ekartzeuna baitare bultzatzeu, nolabait aurrera pauso hori emateko. Eta gero, bestaldetik, eta hau gure gradu ondokoan markua ekarriz, baita euskal kurrikuluman gaian da. Hau da, guk gradu ondokoak kokatzeu euskal kurrikulumen markuan barruan. Eta orduan, guretzat oso garrantzitsua da baita ulertzia euskal kurrikulumak pedagogia feministei iteioen ekarpena, eta aldi beren baitare pedagogia feministek euskal kurrikulumai indezakeen ekarpena. Orduan, gure helburua da hutsune guzti horiek betetzia, momentu hontan dakaun egoera aurrera pausoak emateko, gehi hezkuntzan dakaun legia, gehi euskal kurrikuluman marko hau. Ustet gradu ondoko hau oso garrantzitsua dela, bai gizarte edo maila sozialen, maila sozialeko beharrei erantzuteielako, momentu hontan ikuste dugulako indarkeria matxista gure realitate oso latza dela, eta gizarte eraldaketarako baliabidea bat dalako, eta aldi beren, aipatu bezala, hezkuntzatik irakasleei bultzatze zaigu eskidetza lan bat egitea. Orduan, eskidetza lan hori egiteko eta gure prozeduretan sartzeko ezinbestekoa da baitare baliabidek eskaintzia. Orduan, gradu ondokoa garrantzia zentzu hortan daka, laguntzeiolako bai hezitzaileei, bai irakaslei behaien lana egiten. Nabarmenduko nukena da, gure helburua dela pedagogia feministak ez izatea eduki bat, baizik eta gorpuzte deun metodologia bat baita ere. Honekin esan nahetena da, azkenen eskaintze deun eredua eredu semipresentzial bat da, eta horrek esan nahi duna da eduki asko online modalitateen eskainiko jala, eta honek emateun aukera da bakoitzak dakan errealitatetik abiatuta, hau da, bai lan profesionalizatuak, bai zaintza lanak kontuan eukita, bakoitzak bere ritmokin eta bere ordutegikin inalizatia, ikasketa prozesu hau, eta aldi beren baitare aurrez aurreko saioak daude. Eta aurrez aurreko saioetan saiatuko gea baitare gorputzan gaia hezkuntzara eramaten. Gorputzan gaia, kolektibotasuna, taldia, erreferentzialtasuna, saretzia, guzti hau. Orduan, niretzako berezitasun bat da, gradu ondoko honek ez dakarrela bakarrik edukian ikuspegi hau, baizik eta bere prozeduretan edukiak gorpuztu nahi ditula. Gradu ondokoa irikita dago interesadakan pertsona orori, baino egia da pentsatuta daola batez ere hezkuntza munduan dauden irakasle eta hezitzaileei eta nerabeekin lan egiten duten irakasle eta hezitzaileei.